edizio honetara. Aurten ere, talentu bikainen atzatik ibiliko gara, guazenen urrengo denboraldiko protagonista berriaren bila! Baina, itxaron. Hemen, zerbait falta da ez da? Bai, datozela gure epaimaikideak eta iazko bagoazeko irabazlea, Joldi Beristain! Txalo bero bat! I want to break free. I want to break free. I want to break free from your lies. You're so self-satisfied. I don't need you. I got to break free. God knows I want to break free. I've fallen in love. I've fallen in love for the first time. And this time I know it's for real. I've fallen in love. Yeah. God knows I've fallen in love. Strange, but it's true. I can't get over the way you love me like you do, but I have to be sure when I walk on that door. Oh, how I want to be free. Oh, how I want to be free. Oh, how I want to break Bueno, zelako maila dugu aurten bagoazen, Gabon ekipo! Freddie Mercury, Shakira, Mick Jagger, Benito Lertxundi eta gure epaimaikideak dira. Maria Amolategi! Ángel Alcain! Carmele Larrinaga! Alex Ardui! Xavier Saldías! Ilenia Baglietto! Eta gaur debut egingo duen epaimaikidea, Iker Villa! Revolta permanenteko abeslaria! Iker, Gabon eta ongi etorri. Zer gato. Zu baldakizu, non demontre sartu zaren? Barkatu galdetzea, baino, inkuadria honekin, Ez daki, nola etorri dan. Ez dakit. Ez ez Saldias ezagutzen baldin. Ezagutuko du. Kontu zibili beharko dira, nirekin bai. Eta Iker, zure ondoan, Joldi Beristain, txalo bero bat! Bagoazeko lehenengo edizioko irabazlea. Joldi, aspaldiko zer moduz zaude? Aspaldiko, oso ondo, hemen oso gustora. Bueno, Joldi, bagoaz irabazi. Bai. Uda osoan guazen grabatzen. Beitu. Ze, horretzapen politiak ez da? Oso polita. Gaztea. Bueno, Bestea, ara urte batek asko egiten du. Konta iguzu, nola joan dauda? Oso ondo, bueno. Disfrutatu dut pila bat, ikasi dut danetarik, eta orain berriro hemen. Ederki, Joldi, eskerrik asko. Zueri. Eta, epaimaikideak aurkeztuta edozein lehiaketatan ezinbestekoa den zerbait falta zaigu, ez da? Horixe bera, lehiakideak. Baina, iazko edizioarekin konparatuta, desbentasun txiki bat izango dugu aurten. Iaz 13 izan ziren eta aurten, ondo entzun, aurten 32 lehiakide izango ditugu. Bai horixe! Eta begira non dauden!
mateko prezaudete, Ederki, bai joan zaitezte prestatzen eta etor daitezela 8 lehiakideak, bai? Eurre, animo! Esan bezala, aurten 32 lehiakide izango ditugu gure artean, saio bakoitzean 8 parte hartuko dute, eta 8 horietatik 4 baino ez dira sailkatuko hurrengo faserako. Gainera, aurten berezitasun nabarmen bat izango da. Epaimaikide bakoitzak aukeratuko du B lehiakidea. Nik aukeratu dut, ja. Nik ja, ikusi dut. Ez esan, benetan? Zurin ez du balio, zurin Ez. ez du balio. Bueno, eta orain bai, eman diezaiegun ongi etorriak gaurko 8 lehiakidei. Txalo bero bat! Bete ditut birikak, aire garbi berriarekin. Goeta irrikak asetzeko elkarrekin. Bihotzetik Espainetara, hitzak doaz mara-mara. Gure hizkuntzaren bidean, elkarrekin airean. Kuadrilla, ongi etorri eta gurekin dira Sara Telletxea, Iker Aguado, Goretia Baun, Asier Navarro, Alazne Bañales, Marquez Zugazartaza, Iratxe Pascual eta Jon Castañeda. Txalo bero bat! Bueno, lagunak, ongi etorri gurera, nola zaudete? Ondo, Urduri baina gogotsu. Gogotsu, horren Bai, oso gogotsu, pilpilean. Ederki, dana mateko prest ez da? Bai. Oso ondo. Aizu Joldi, aurrek urtean, zu hementxe izan zinen, lehiakide gisa, ze aholku emango zenieke? Jo, hau izugarrizko esperientzia dela, aprobetxatu behar duzuela topera benetan, eta ikasiko duzuela pila bat, beraz egon irekiak, eta izan zuek. Oso ondo, Joldi. Ni ziur nago, Joldien aholkuak oso ondo etorriko zaizkizuela, ezta? Eta, bueno, besterik gabe, gogoratzea, momentu hontan 8 zaretela, baino 4 bakarrik egingo dutela aurrera, bai? Baina tira, orain bai, gozatzera, uste dut prest zaudetela, beraz oazte prestatzera, eta jarraian hemen izango zaituztegu. Venga, animo! Oizarte, badia! Joldi, bagoazeko txikitsua zinen zu, Bai. zurekin hasiko gara, nor aukeratu duzu kantatzeko? Bueno, nik aukeratu dut Iratxe Pascual. Ah, eta zergatik Iratxe? Ezakit, ikusi nuenean bere bideoa, ezakit, hasi nintzen nire burua ikusten apur bat, nola hasi nintzen ni, eta ezakit, da supera laia, dauka kriston ilusioa, eta esan nuen, Iratxerekin. hasi nuen. Ederki, ezagutu dezagun pixka bat hobeto, Iratxe Pascual. Iratxe Pascual naiz, 16 urte ditut eta Iruñekoa naiz, eta uste dut bagoazten egotea kriston esperientzia izango dela. Ni 3 urtekin hasi nintzen abesten, baina akrobata izan nahi nuen, eta gero konturatu egin nintzen akrobata izatearena ez dela nirea. Ikastolaz kanpo antzerki musikala egiten dut eta pilo bat gustoko dut. Egia esateko despistatu xamarra naiz, eta oso desordenatua, baina hemen hori aldatzen saiatuko naiz. Nire ametsa musikal batean lan egitea da,
eta horregatik uste dut bagoaz eta goazen oso lagungarriak izango direla. Joldi, ze jatorra eta zeinen zintzoa, ez da? Bai. Nola moldatu zaite etxeguetan? Oso ondo, oso Bai. ondo. Super gustora. Eske ilusioekin gauzak egiten direnean oso ondo egiten dira. Orduan hori. Ba bai, argi dago. Eta kantuarekin, ondo? Bai, Bai? ikusiko duzu. Ikusiko dugu. Baizu, zu presaude? Ni beti prest. Bairatxe zure zaidago, beratxalo bero bat Joldirentzat. Animo, Joldi! Eta guazen ikustera bi hauek nola moldatu diren entxeguetan. Iratxe, hau ba! Epa! Kaixo, zelan? Ongi. Gogoak dituzu ikusteko ze kanta aukeratu dan zuretzako? Bai. Ikusiko dugu. Gainera, ez dakit, zuri, baina niri hori izan nau udarara. Sabene da. Eta bideoklipa da, eski superpolita. Kanta hau baino positibo gorik ez dut aurkituko momentu honetan gutxienez. Lara, lara, la! Salto egin hor. Lara, lara, la! Irabazinik, ea berak zorte hona ematen didan. Lara, lara, la. Eta aldatu guztia. Jo, oso ondo moldatzen da Iratxe, eh? Nire lehenengo programan baina asko zubeto. Ba, bi eta hiru! Beno, lehenengoa naiz eta oso urduri nago, baina, espero dut oso ondo ateratzea eta behintzat lehenengoa izanez kentzen dut. Eta, ea, Joldi orain etortzen den. Kaixo! Urduri? Bai, baina berdin da, ze horra ateratzean kenduko zaizu dana. Bai, eskoz. Eta sardadia gure gaurko lehenengo bikotea, Joldi Beristain eta Iratxe Pascual. Beldur pauso bakoitza kontatzen etorri naiz, irak esango didanaren zain, azkeneko aldi batez. Ezerin helduko baniz, zutik itzuliko alzinake. Eguzkia joan baino lehen. Do you think you're alone in this? You may look strong, you may not feel. Escuchik zatozen arreon. Gora, gora, gora. Do you think you're alone in this? You may look strong, you may not feel. Escuchik zatozen arreon. Gora, gora, gora. Begira. Zauri zazita minez ez ziden norberak sena, kemena duzinez ederra, baina iluna izanez. Zergatik, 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 ta azkenen ez dezu ezer. Lara, lara, la. Oh, oh, oh. Lara, lara, la. Oh, oh, oh. Do you think you're alone in this? You may look strong, you may not feel.
Joldi eta Iratxe eta Joldi, zer moduz? Zongi. Gustora? Bai. Arranzestuka, ez da? Bai, pixkat. Koreografia eta letra eta bata beste? Bai. Joldi? Oso pozik, oso gustora. Iratxe galdera bat. Lehenengoa izatea zer da, ona edo txarra? Beno, nire ustez ona, zeren horrela ja kentzen ditut dena, eta hori, ona izatea. Nola zan? Nara. Ez que, nola zan? Alako zer gutxi gora bera, bai. Alako zer. Jo, ez nik nahi nun esan, Bai. bueno, Joldi bagenek igun zala pertsona bat alaia, energia positiba bat transmititzen zuna, baina eske big batea guaindik gehiago dia, osea, atea kriston irrifarreakin, nahi kriston energia positiboa transmititu dit, eta gero baita arnasketako kontuarekin nik imaginatzen dut dantzatzen eta abesten, eta desente ondo, arnasketa. Katakoia darmatza ere bai, ikusi. Ez, baina zaila da abesti hau mantentzea abesten eta arnasten eta hainbeste salto manda. Iratxe irutze zait, ez dakit ondo gaizki indun, baina zu maja izango zea. Bai, transmititu dira neskat maja bat zela. Bai, Zer da egia? Egia da. Bideoan ere, oso rollo ona eta postasun hori, eta gozatu duela horre zenatokiaren gainean. Oso ondo. Vibrazio onak. Ba, vibrazio onak, hori, vibrazio onak. Jatorra dela argi geratu zaigu. Baina, Alex, hautsa, zer moduz? Normalean, bai, ez da ez batik, baina, bueno, pixkate... Bueno. No. Ez izutu, Gravitan, Venga. bilora porbetu kezu, flojoa zezara, biurregaz, eta egerte izen da linea apurtxu bet moteldu izen dela Joldiregaz konpareta. Claro, hori bai da esperientzien asuntua da. Bai jozalan mejoretan eta irabazten joan duzu, arazotxu betu kezu honegaz, Bai. horrek aztu inbizuz. Azkenian, da izugarria transmititzen dozuna, baina jun zaizu energia guztia zeure kamisetan. Berdin da, utzi jozu horri, zuk ematen badiozu importantzia, publikoak ere emango dio. Zuk ez badiozu moten importantzia, berdin da hori. Alan dabe oso ondo indiozu aurre, Alan dabe ez dozu kendu barria zeure ahotik eta transmititu dozu pila bat. Eta hori... Barria bera aurpegetik ezin da kendu, Ostras, abestiaren amaiera potente izan da, gainera. Bi hautzekin eta oso polita, bai, hori... Desafina motxuet, koordinak eta falta puntu bete onda momentu baten, baina, bueno. Pero bestela ondo, ez da, Alex? Zartzen ondo. Bueno, ederki, Iratxe, mila esker, zorte hon. Zuei. Gero esagu jagingo dugu ze gertatzen den. Txalo, bero, bat artitzalendako. Gero arte polita. Eta Joldi, hartu tokia, mesedez. Uste dut oso ondatera dela, baina oraindik ez dakit. Baina, beno, niretzat oso ongi atera da, eta beno, pozik atera naiz. Por lo menos ja, kenduz guztia. Ileniak egiten dit horrela, nire txanda da, bai, zure txanda da, ber, Shakira, jarri zuti! Samina, waka, Zaki! Burutik endu diazu. Ilenia, prestan zaude aldakak mugitzeko? Bai, gaur apurtu ditut horretarako. Traka. Eta norekin arituko zara gaur? Alasne bainalesekin. Alasne aukeratu duzu, eta zergatik Alasne? Beitu, bere kastina ikusi neban eta Bai. iruditu zitzaidan 16 urterako, dala, ez dakit, neska bat oso nagusituta dauana, ez? Pertsona, ez dakit nagusia igarri neban eta kriston energia daukana, ez dakit, asko gustatu zitzaidan bere energia, eta esanun berakin inbiot. Bai, oso argi ukin eban. Bueno, guazen ezagutzera Alasne gertuagotik. Alasne bainales naiz, 16 urte ditut eta basauritik nator. Niri bagoazen barruan nengoela esan zidatenean, negar esasi nintzen. Eta niretzat musika, niren burua ezagutzeko bide bat da. Jendaurrean oso ondo modulatzen naiz. Kontzertuak egin ditut, ez dakit dantza egiten, abesten. Jendeari egiten dudana gustatzen zaionean, horrek niri ere autoestima gotzen du. Nire alde fuertea buru gogorra naizela da. Bagoazera irabaztera nator, eta buruan zer sartzen zaidanean, lortu arte borrokatzen dut. Ilenia, neska honek oso argi ditu gauzak, ez da?
oso argi, berak esan dau, autoestima handia dakala, eta benetan egia da. Eta gainera, ez da pasatzen dala, baizik, eta autoestima dauka bere lekuan, eta 16 urte ukitzeko, pasada bat. Nik autoestima ondo ukitzea kostatu zaik, eta oraindik ez dakat, Aizu, prest? Prest, super prest. Zuek ikusteko desiatzen, beraz? Zoa prestatzera, Ilenia! Animo! Animo! Eta bitartean ikustezagun nola moldatu diren bi Shakira hauek. Abestitxo hau hartu dut zuretzat. Zer iruditzen zaizun. Energiaz betetako abestia da, Waka Waka Shakirarena. Hori, beti izango da abesti bat danok dantzatuko duguna eta abestuko duguna eta gustatzen zait pila bat. Samina, mina, waka, waka, samina, mina, zankaleua. Ni naiz coacha eta berani baino hobeto mugitzen da. Ez jan hitzak, kanporatu. Ezagutzen oso Tarzan? Bai. Zelan iten zan Tarzanek? Ez, bale. Vale. Hola egiten zeban, ez? Vale. Venga, bai, inain hori. Vale. Egin horrela. Lan egin behar dugu, baina lan, benetan. Asko. Asko. Ez nago urduri, dantza prest daukat, abestia ere, eta, bueno, nato hemen, erakustera nire indarra, eta, faltezen bakarrik Ilenia tortzea. Baina, bueno, no sé qué. Vale. Ez ginago nos flipatzen, niño. Zer guapa zauden. Zuberdin. Eta zuekin, Ilenia Baglietto eta Dafne Bañales! Yourself up and there's just so get back inside. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's all you feel it. You got it, oh, believe it. When you fall, get up, oh, if you fall, get up, Samina, mina, sangalewa. Cause this is Africa. Shamina, mina, waka, waka, Shamina, mina, sangalewa. Cause this is Africa. Listen to your good, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line, vamos por todo. People are raising their expectations. Go on and feed them, this is your moment, no hesitation. Today's your day, I feel it. You pave the way, believe it. When you fall, get up, oh, if you fall, get up, Samina, mina, sangalewa. Cause this is Africa. Shamina, mina, waka, waka, Shamina, mina, sangalewa. Shamina, mina, waka, waka, Shamina, mina, sangalewa. Vamos a la majoli, biggie, biggie, bomba, bombi, tuze. Bazi, tuze, la majoli, biggie, biggie, bomba, bombi, tuze. Bazi, waka, waka, ma, waka, waka, ma, Tennessee is all mazi, do it. Cause this is Africa. Shamina, mina, waka, waka, Shamina, mina, sangalewa. Shamina, mina, waka, waka, Shamina, mina, sangalewa. Django, Django, Shamina, mina, sangalewa. Django, Django, Shamina, mina, sangalewa. Cause this is Africa. Bueno, neskak, hartu arnasa. Bai, mesedez, madre mia. Zelako ikuskizun potentea, eskaini dezutena. Alasne benetan, hau pazu horrela sartzeagatik lehenengo galatik benetan.
Arrazoi, Joldi, arrazoi. Nei gustatu zaitena da, umore puntu bat eman diote, ez? Bai. Abestiari eta parra egiten zuten, baina pixkat bazileon eta nei horrek transmitu dit. Ez dakit, porque, bale, ondo abestuta, dantzatuta, baina gainea, ez, ba, umorea du eta horrek Bai, momentu batean tximinoak emoten zenuten, bai. Momentu batean, ematen zuen Sudafrikan ginela. Bakari falta zan lehoi bat, hemen inguru. Alkain, mugimendu hori. Ba. Eta beste momentu hori zu hasi zenean. Revoluzitu barnaz, hori, bai, ez da erraza, ez da? Alex? Tonoa. Ai, Dios. Tonoa? Bai. Bai, kontzari, hasi naiz bigarren hau txaiten eta... Baju. Bai. Bai. Berantzako baju. Bai, berantzako bai. Ikusten zintzera komoda koruen, trebiluan. Gore ikusten zizunin oso komoda ikusten zintzera. Eta tonua, ikuskizune eta beste guztize, baina hori tonua nazan joan bizu. Vale? Puntu indartzuena dantza izan da, benetan. Txapo, oso ona, bai. Bueno, Alasne, pozik geratu zara entzundakoarekin? Bai. Bai? Egia duzu, bai. Eta batez ere zure ikuskizunarekin. Bai, Pozik eta arro, ez da? Bai, arro. Ederki. Ba, eskerrik asko. Bai. Gero arte, txalo bero bat! Vale. Gero arte, guapa. Eta Ilenia, hartu tokia orain bai. Bueno. Isarditan, baina nago superposik, superposik, emando guztia, sartu nazindarrarekin, helburua lortu dut, eta hori da garrantzitsua. Eta festa hasi besterik ez da egin ezagutu dezagun orain gure hirugarren bikotea. Iker, zure txanda. Debutatzeko prest? Bai, prest. Gogotxo, ezta? Bai. Ia, nora aukeratu duzu? Goreti Abauntz aukeratu dut. Goreti? Eta zergatik Goreti? Ba, Goreti aukeratu dut, batez ere, ahots oso gozoa duelako eta gainera oso neska langila delako. Oso neska langila. Ederki, ba, guazen Goreti pixkat hurbilagotik ezagutzera. Gorete bat naiz, 18 urteakot eta oinatitik nator, musika naiz eta familia danari gustau, nik uste dut espezialki nera mamagatik etorri xatela, zeniak ordaiken naiz txikitatik hartzen oztala bera altzotan eta abesten azten zala. I found a way to let you in. Madrilen hau ikasten arte zeniko musikalak, eskaena Victor Ruiaterretxe eskolan. Jende aurrian kantaikian sentimentu nahazixak eukiten dut, alde batetik arrogoten naiz, baina beste alde batetik beti urdurikasun puntu bat esaten dozula. Ostras, nire beldurra da guztaken esaten zerbaiketik lan ikia. Horregatik nau hemen ikusi neben kriston aukeria zala eta parte arte aukeratu neben. Bueno, Iker, Goretik zu bezala gitarra jotzen du, hor gitarra jotzen ikusi dugu ahotxe ederra, eta entxegutan zer? Nola joan da kontua? Ba, entxegutan oso ondo. Gainera bai nire lehenaldia izan da, ni bai pixkat urduri nengoen, egia esan bardot, bai, egia etortu bardot. Baina oso ondo egin dugu lan eta oso gustora. Bai. Ederki, ba, zuek ikusita entzuteko prest eta desiatzen gaude, beraz, zoaz prestatzera, hor Goreti zailatatuta, zorte hon, Iker! Eta Iker Goretiren bila doan bitartean ikus dezagun nola ibiliren elkarrekin. Hombre! Zer moduz? Ondo, zu? Oso ondo. Ostras, Iker nereko hutsa, baina gaina berrixa da, nibe berrixa naiz, baina oso pozik jarri naiz. Prest, ikusteko ze kanta aukeratu dudan? Prest, Bai. a ber... Eta ez da kanta erresa, Ja. Irudi kanta erresa dela, baina baitu bere zaintasunak, Lortu behar duguna, da publiko guztia maite mintzea eta bai, edo negarrez astea, bai. Hori da gure erronka. Zure fede guztiei eustea. Nik uste bion artean tandemona egiten dugula, ezta? Bai. Zelan, urduri. Ni Ni ondo, zu zelan, ondo? Ondo. Vale, prest. Ni zugan konfiantza osoa dut, Vale. Egin behar dugu dena. Bai. Dena, bale? Publikoa maite bende. Hori lortuko dugu, bai, ikusi. Eta gogoratu, karri begira eta sentimendu askoz, bale? Bai. Aurrera, Iker Rilla eta Goreti Abauntz!
Utzi da zu kontatzen, zederra den itzultea. Utzi da zu kontatzen, malko urdinen artean. Utzi da zu kontatzen, zederra den jakitea. Maikeko zaitu dala, itxasoaren beste aldean. Utzi da zu kontatzen, izarren artean. Utzi da zu laztantzen, hiru akorde hauetan. Utzi da zu kontatzen, zederra den zu ikustea. Utzi da zu kontatzen, zederra izango den itzulera. Elkarren besoen zabalera. Zure fede guztiei eustea. Zure bimalkoa baretzea. Utzi ezu kontatzen, behin ume zirela, amestu zutela, itxasoaren bestaldeaz. Egan egiteko egoak, bakean bizitzeko. Ez dute besterik behar, gaur gurekin dantzatzeko. Zederra izango den itzulera. Elkarren besoen zabalera. Zure fede guztiei eustea. Zure bimalkoa baretzea. Zederra izango den itzulera. Elkarren besoen zabalera. Zure fede guztiei eustea. Zure bimalkoa baretzea. Wow, bikote, zelako atmosfera berezia sortu bezuten, zelako magia, Goreti, zer moduz? Ondo, oino beto. Ahí está. Ja, soltado bat. Bai. Ja bota ez udana, ez da? Bai. Eta nolakoa izan da? Ondo, ez dakit emozio asko batera, baina oso ondo, oso gustera sentiu naiz. Ez eran urduri, gero hautzak hor, dardarka, gero hobeto. Baina, bueno, hobeto, oso ondo. Iker? Nik uste Goreti baino askoz be urduriagoa egon. Benetan, bai! Zorionak, Iker! Bueno, ya está. Bueno, debuta, ya está, egin dezute. Eta zuek zer? Nola ikusi zute? Nik esan nahiko nuke Iker, nahikoa da. Hombre, emozio gehitxo ikusi deni. Baina hori bion kontua izan da, Bai, baina azkeneko estena hori biok batea... Iker, ikusi duzue, kimika egon zala esan nun, hori ya... Kimika, fizika, biologia, matematika, dana gonda hor, Zure bukaerak, luzatu itzen duen, beak bost ez duen eta zu bukatu eta gaina, etzen duen geisten eta zatarra intzaitola bukaera horiek.
Zaldiaz, bari, nik uste nun negarra amaituko zenula, Ez dugu lortu. Oindik ez dugu lortu. Gogorra, behin malko atatzeko. Nik uste dut bakidala zergatik ez duen negarrik egin. Bai? Bai, Zaldiazek. A ber? Goreti egondalako denbora guztian begiak itxita. Esan nahi dut, bai, emozio asko egonda, bere hitzetan, baina barruruntz. Ahotsa izan da, izugarria, benetan, eta pila bat gustatu zait. Baina begiak ere behar ditu. Zeure begiak, zeure emozioa. Ez tozu disfruteu ezebez. Disfrutezu? Bueno. Bai. Nik ustet baietz, oso hasieran. Barruruntz. Nos. Barruruntz. Ez tozu disfruta. Ez tozu sentimentu gatara. Momentu baten, begize zaratu zuzenien, apur bet joan jatzu, eta horrein jozu polite. Zeure ganatu inozu abeste. Nire gustatzen ikusiot, oso pendiente gozara, tonoana, klabetako, gora joan jatzu, azikeran nasal egozak kantetan, eta apur bet jatzu, aguduak oso... Dios... Gogorrak, zuteko gogorrak, bai. Bertuzu disfruteu. Azkenean ere hori kontuan hartu behar da, hori lehenengo gala dela eta ez bakarrik lehenengo gala, eske ere oso zaila da, dago bakarrik gitarra bat horren atzean, ez dago eskororik, ez esebez, eta dago bera bakarrik hor. Orduan dauka berak ardura guztia. Eta hori bezaila da, eta nire ustez nahiko ondo defendido dau, eta zakit, berak ematio nire ustez beste indar bat, ezberdina. Pintzat, joder, notable bat jarriko diguzu ez, eta? Lehenengo aldia izan da, bintzat. Goreti, geroxeago elkartuko gara, berriz ere ikusiko dugu ze gertatzen den, baino benetan eska zorionak, ze hemen sortu bezuten magia, niretzat behintzat izugarri izan da. Txalo bero bat. Eskerrik asko. Begixera gisa, eski beti da, nire faiba, begixak iztia. Baina, bueno, asko disfrutau dut, ondo pasau dut, eta beti hau ikasteko zehoz ez da, baneria hori da. Así que oso ondo, oso gustera. Hiru lehiakide ikusi ditugu ja da, eta laugarrena datorkigu orain. Asier Navarro. Norekin batera? Non kantatu behar du Asier Navarrorekin? Zurekin? Ferdi. Benetan? Iepa! Flipao ingoze. Abai, Zeba, Angel, konta iguzu. Flipao ingozuelako. Bi artista geharako. Eta... Biak oso, Asier fenomeno bada. Fenomeno bada. Bueno. Guazen ba Angel Alkainen autua ezagutzera. Asier Navarro naiz, 18 urte ditut eta erdi Irundar erdi Donostiarra naiz. Eta txikitatik hasi nintzen musika mundu honetan, eskolako koruan hasi nintzen, eta gero ja Donostiako Orfeoira pasa nintzen. Txikitatik gustatu izen zait, jendaurrean zerbait egitea, dantzatzea, abestia. Guazeko castinga zegoela esan ziatenean, bertara bideoa bidali nun, eta zorte honez hemen dago. Nire helburua primeran pasatzea da, ikastea batez ere. Guazen telesaia aukera paregabea da ikasteko, eta bagoa zaioa guazeneko atea erraldoiak dira. Angel, zentratu zaitez, mesedez. Aizu. Barkatu, nire oso zentratuta nago. Zakindik ba. Aukeratu dut onena, nirekin abesteko. Neu? Bueno. Eta berak ere kriston suerte haukidu, ni bikotik. Eroski. Bueno, bion ikusi dugu, sekulako potentzia duela hotxean, Asierrek, ezta? Bai, sekulakoa, ni bezala. Nola etorri zaren gaur? Ai, ama, bai. Zu potentzia nahi zu? Bai. Zu gizon bat ikusi nahi zu? Benetazko gizon bat ikusi nahi. Ez da iteit, hemen raspatu iteit. Ederra. Bueno, ya. Ardi jasotzailea. Baina, bueno, oso ondo, porque hau da, San Fermietako oso gokia, egunkari bat hartu, eta zezenen aurrean jartzeko. Txiko oso elegantea zaude, eta galtzeria zen polita. Galtzeria oso polita, dia, nerea dia, mitikoa dia, hauek. Hauek ez due, hau ez dia poliester, eta ez hau da, kotxon, euneko kotxon, hor jartzeo kotxon. Hogei urte, hogeita bost. Angel. Dantzari nahiteko. Ondo dago, pelotan, bueno, zanete... hola!
mikro! Denetako. Alkainen showa! Bai, iata. Bai. Freddie Mercury onena da. Bai. Onena aukeratu. Zalantzarik gabe. Aizuta, konta iguzu, entxeguetan zer? Nola jundia entxeguak? Zurine, kontatuko izut. Bai. Ni... Hori nahi dut. Ni aurten irabaztean ato. Wow! Bai. Ni aurten Claro, bai. pasaben urtean, nirekin egin gabe, Bai. gizu gogoekin, claro. Aurten ni nator, nereakin irabazingo de, orduan, intentzio horrekin nator. Ja, zieratik esate izuet. Loredanak zuretzat, eta orain bai, prest? Baina importantena bakiz zer dan, ezta? Ja, Kantatzea? Show must go on! Venga, txalo bero bat, zogaz ba! Eta gu bitartean ikus dezagun zer moduz konpondu den bikote hau aste honetan. Eta esango izut, bi arrazoigatik aukeratu zaitu dela. Aber esan. Batetik, nire alturakoa zehalako. Aspertuten aholako ni baino bajugokin lan iten. Azkenean zerbikalak eta geho... Hori batetik, eta gero bestetik oso ona izelako. Ahots oso ona daka. Aukeratu duten abestirako oso aproposa. Hau aukeratu dut. Wow! The show must go on! Nik lagunduko izut, kantatzen eta Freddie Mercury izaten. Bueno, hasieran superposti jarri gea, baino geho kontatu gea, erronka izugarria dukagula. Kontatu zea. Nik aukeratu eta bestia, eta erronka nik bota izut. Olako gestuak eta olako egitea, zaila da. Supergai izango gara. Bai. Supergai. Ez dakik gai izango gean, baina ondo ingo. Hombre! Barkatu, komunianean. Bueno. Nervioso? Ez. Oso ondo. Hori, jarrera guzti zait. Kontuz, bi gauza. Bat, oso importantea, hortzak eakutsi beti. Hori da, Freddy. Eta kontuz bigoteakin, ez da dira erori, makillaje. Erori ingo zaio. Eta orain bai, hemen dira Angel Alkain eta Asier Navarro! Empty spaces, what am I leaving for? Abandoned places, I guess we know the score. On and on, does anybody know what we are looking for? Another hero, another mindless crime behind the curtain, in the pantomime. Hold the line. Does anybody want to take it anymore? Show must go on. Show must go on. Yeah. Inside my heart is breaking. My makeup may be flaking, but my
Gabon. Zelako ikuskizuna. Txoa. Mikroa. Ze esan dizuet nik lehen? Bai, nik arrazoi emango dizut. Bai, zer moduz? Debuta, bai ez da? Ondo? Bai, ahotsa, dago super... Ahotsa dagola super seka, baina bueno. Berdin. Importantena da, bigotea etzaik erori lurrea. Hori oso importantea da. Eta hortzak ikusi dira, ezta? Bai, eharrak. Kuadrilla. Hombre, zaila da, 8 partetik, Freddie Mercury da, eta baina, ikuskizuna aparta izan da, eta, bueno, eta zure aktina, zoragarria, ibilizara, oso ondo. Eta interpretazioa oso garrantzitsua da. Egon dira momentu batzuk, deskontrol hori egon dena, baina nik uste asko gustatzen zitela, bai aktina esan dezun bezala, eta bai ahotsa toki gehienetan, bai, zorionak biei. Gertatzena, bera saiatzen da Freddy izaten, baina, Freddy izateko pixka bat behar da petxuan. Bai, izan ere hori da, falta izan dan gauza bakarra. Ile petxuga. Erakutsi behar da, erakutsita dago. Mikro bartu, Baina Freddy da! Ileakin. Saldias, bota! Zein da hemen kuinetaz gehien antenitzen duna? Neu. Zu, horea, zu. Zoragarri ahotsan zea, jarrita oso zoragarri. Amesteko performance daioan egin, hor mikrofonu erabilideak, bai, hor pixkat, gehiago aprotxatu beharruan, porque ondo katatzen dut, ondo iriste izorgora, ondo zaiten dek diaframakin, mundiala. Bakarri, hori, mikrofonu... Baina, saldia, soño. I ez itzan moitzen estenaria, gitarra gira. Ara, bestia. Etorria, honea intzak, bi gauzak. Zumaixua! Noire! Bueno, bakoitzak alduen bezala. A ber, Joldi! Nik esan nahi dut, niretzako, pertsonaki, A ber, niretzako dala kriston, sekulako ohorea, ikustean nire edadeko pertsona bat, olako, ez dakit, eske, sartu zara, inolako lotxabarik, zaintzu honean, karo, baina hori, niretzako da ohore bat, holan ikustea, ez dakit, segurtasun horrekin sartzea, azkenan niri hori kostu zitzaidan pila bat lortzea, orduan hori niretzako da, bueno, zorionak, benetan. Hori egia da, hasieratik, nabaretu nion, seguriade hori bat zeukala, hori egia da. Eta holan... Papa, Joldi! Eta hoi nolan egiten badu, alkainek duen hilea duenean, pentsa. Bai. Oso ondo. Asier, eskerrik asko, plazerra izan da, gero esago jakingo dugu ze gertatzen dan, Txalo Bero bat, artista, eta gero arte, eta zu beste artista bat, nola, hartu, ai, gorri jarreko naiz. Oh my god, thank you very much. Izugarri izan da, izugarri ondo pasau dugu, eta esperientzia paregabea. Gaurko saioaren ekuatorrera iritsi gara, 4 bikote ikusi ditugu jada, eta beste 4 falta zaizkigu urrengo fasera zeintzu pasako diren, jakin aurretik. Baina ez ezagun erritmoa galdu, eta guazen gure urrengo bikotearekin. Carmele! Hartu arnasa! Hartu arnasa! Aurten erakutsi beharko diguzu teknika hori, Bai. Eta norekin abestuko duzu? Ai, cariño, Durangotik etorrita. Markel. A ber, ondo esaten dudan, abizena. Zua zartaza. Hori da. Nire lehiakide maitea eta biok sekulako abestia egingo du. Gauza bat esango dizuet, Carmelen aukerak eta bada seguru ez gaituela hotz utziko. Ezagutu bezagun Markel hurbilagotik. Markel zua sartazanaz, 18 urte dekotaz eta Durangon bizinaz. Denbora asko egona solako aukera baten zain, eta oin, bagoazen hauela asko ikesteko eta dana emoteko prest nator. Txikitatik nau dantzako klaseak hartzen, eta gaur egun bebai dantzako irakaslean naz Durangoko eskola baten. Nire afizioak bertsolaritza, dantza, musika eta antzerkia dira. 32 kide ez da talde txarra, bakoitza bere horret. Nire puntu fuertea indar asko transmititzen dudala da estenatoki gainean. Nire ametsa artista moduan lantzea da, baina, bagoaz ez badut irabazten
pertsona ona nazela demostratu aldot. Irabaztea ez da daukagun bakarra. Carmele, ziur nago hitza gainean. Ala ez da berezia. Bai, eta kimika egongo dela zuen artean, ez daka zalantzarik. Eta entxeguetan zer, konta iguzu. Entxeguetan maravilloso. Maravilloso, cariño. Carmele, zoaz markaren Bai, gana. itxoine, barkatu, karri playerak, Ilenia, cariño. Ez du rapeatuko, holan. Ez. Ados nago zurekin, ados nago. Nik baimen ematen dizu. Nik baimen ematen dizu. Ala, agur, Aio, Carmele! Eta Carmele prestatzen den bitartean, goazen ikustera entxegoak nola joan diren. Bueno, Markeltxo, oin ikusi ze abesti aukeratu dudan zoetxako. Gure kaiola, Carmele. Gustatzen zaizu? Pilo bat. Ze guapa zaude. Raperoak izango dara. Badaukat nire flowa. Horregatik hartzen gaitu edietan, tadanak die barbi, deskau da, telebista taldizkari eta hau da. Letra osoaren doia eta ritmoa jarraitu behar da. Eta ikusiko dugu zelan bortetan dan. Bai, hobeto horrela asko hobeto. Por favor. Txiko, rapero bat ematen duzu? Ba, Carmele, zuk telepitzako langile bat ematen duzu horregaz. Mesedez, A ber, aldatuko dutar, holan? Hobeto. Zer dan arratxamen eta zer da elegantea, zeinek esan behar bizuain itxuzia zehala. Zeinek marraztu digu. Vale. Zein dau erotuta, zein da kabala. Brother. Brother. How are you, brother? Yes. Eta zuekin, Carmele Larrinaga eta Marquez Ugazartaza. Ze guapa zauden. Ze guapo zauden. Zer dan arratxamen eta zer da elegantea, zeinek esan behar dizuan itxuzia zehala. Zeinek marraztu digu kuadrantea, zein dau erotuta, zein da kabala. Ilusio bat da errealitatea, eta gizonen bizio baten aialaua jartzea. Norbean txakorma bat da normalitatea, baina nik ez dut izan nahi normala, eta zuk ez da ere. Etxea lartalduntako zifra bat, etxea sartzen traje. Gezurren zaren, eroitzeie makina bat, goitik datorren patilla jaten. Beldurren aurren, eldu makila eta goazen pareta, mila deskeuta gure paren. Eta errezaztan arren kareta kenduta zaudenen, ai, ez dakizuk ze sexy zauden. Ze guapo zauden, mozorroi gabe, nartaldek esan dezala be. Ze guapa zauden, horren lotxagabe, estereotipo dana gauzte. Ze guapo zauden, mundu hau aldatzen, zure rola zalantzan jartzen. Ze guapa zauden. Ze guapo zauden. Gizontasun eredunik izan un axioman, zure metasun modelo Barbie batzak. Horregatik jartzen gaitu edietan, tadanak die barbitaken, telebista taldizkarietan. Itzeitezpun aurren begietan, Disneyen maitasunaren fabula ipuñonen hasiera. Nortasunen banaketan, zu opan eta liman bakoitza bere ziegan. Nere ziketan dauden urrezko ezietan, zure tiketak dauzken gezurrariketan. Ze guapo zauden, mozorroi gabe, tartaldek esan dezala be. Ze guapa zauden, horren lotxagabe, estereotipo dana gauzte. Ze guapo zauden, mundu hau aldatzen, zure rola zalantzan jartzen. Ze guapo zauden. Ze guapa zauden. Ze guapo zauden. Ze guapa zauden. Ze guapo zauden. Ze guapo zauden. Bikote!
Zelako... Nire mutila. Zelako lana egin dezuten, Eskerrik asko. Marke. Nola ez ez. Bai, izugarria. Eta harritu egin naiz, ni pilo bat harritu egin naiz, paper honetan baizu eta baita Markel ere rapeatzen ikusita, ez da? Talako kantu potente bat abesten ze guapo zaudeten. Ze guapo. Bai. Ez que zoragarria da kantau eta letra Bai. eta Markelentzat nik uste dut, apropota niretzat ere. Oso potentea, ez da? Digo, zesne. Zesne. Bai, mezu potentea du abesti honek eta nik uste dut oso ondo transmititu dezutela. Aurpegia gora, ze guapa zauden, zu berdintzait nola jun, ez? Eta mezu hori niri iritsi zait, zoriona. Egia da, lehen ez badozu errapeatu, osea, benetan, zorionak, porque egin dezuten rapa kristona izan da. Eta jarrera bebai, Mariak esan duen bezala... Bai, mezua, iritsi da perfecta. Super ondo, benetan. Zorionak. Baina, Markel, konta iguzu, zuk nola ikusi zu zure burua, Carmelerekin? Bueno, esan behar dut, Carmelek asko lagundu estela, segurtasun asko emondo ezta, gainezten atoki gainean. Eta oso guztia gaitu naz, dana mondogu, indar pila bat. Eta esan dozu moduen, mensajea, mesua heldu bada, hori da. Iritza guzteu. Hola, Alexi, ez zaio gustatu, eta hori? Parte melodikoetan, txartu bizara. Flojo, desafineta, rapietan ondo, ez da hain hor rapie badozu, edo ez. Baina parte melodikoetan joan egizara, burbet. Parte raperuen espresibo badalez eta estekolez hori denporien urtu biherra soltea joan zara eta hobeto joan zara. Bestiek kostata horan duzu. Orduan hor, bai, arreta jarri bizinke parte horretan, ez da? Aktitudea oso nada. Ederki. Onartzen dugu zure iritzia ere. Bueno, Markel, hartu aholkuak, zuretzat gorte, aplikatu, pentsatu pixka bat, eta, bueno, geroxeago ikusiko dugu ze gertatzen den. Eta eskerrik asko, zeuri, txalo bero bat! Carmele, artista! Ende. Jazta. Alex Ardui, holtza sutan jartzeko prest, eta rokanroleatzeko prest. Bai, gara, noski. Bueno, konta eguzu, norekin abertuko duzu, nora aukeratu duzu? Iker Aguado. Iker Aguado. Bai, eta segaitek, bueno, entzunein eban, eta dekona gotza, gurixen eban ikusi rock estilo baten, melodize nahiko lento doien parte batzuetan, ia zelan defenditzen dan, eta zelan zabaltzen da ben melodize ez da. Horregatik izan bat. Ederki, ikus dezagun nolakoa den Iker, pixkat urbiagotik. Iker Aguado naz, 24 urte ditut eta Bilbotik nator. Zorrotza naz, eta batzuetan gauzak birritan pentsatu beharko nituzke. Goazen egotia aukera paregabea da hemen dauzen profesionalekin pilo ikasteko. Niretzat musika jendearekin konpartitzea edo elkarbanatzea da batez be, ze momentu horietan libre sentitzen naz. Nire helburua primeran pasatzea da, eta partaide guztiekin esperientzia zoragarria bizitzea. To make you feel my love. Alex, zelako ahotsa eta zelako, ez dakit nola esan, aingerua bezala, ez da? Atmosfera. Bai, atmosfera, ez dakit? Bai, berezia da, Iker. Bai, horregatik, hori hartuko dut, eta apurtzuet kanporatana. Begi hona dakazu, ez da? Ritmo, hombre, suposatzen bai, ez? Claro. Zuek ikusteko irrikitan gaude, beraz, pres baldin bazaude, zoaz prestatzera. Animo! Eta gu bitartean ikus dezagun nola molatu den bikote hau entxeguetan. Boi, ikusiko zuzelako abesti aukeratu dut. Ez pentsao, ez erdanik hau, Aukeratu. Rolling Stone. I can get no satisfaction. Baina nola ingo gu hau. Rolling Stone. Zaila, baina kristona abestie. Abestia da kristona, Jager ikusitxe gero, ni izatezti gero, nik dantzatzeko era raroa gotela, jolin, bera besta mekala. Apurzu ben lotxor ikustu zaitut. Timidillo esaten dara. Fiskat, izan leke. Orden, bai karakterizeuen biginkela apurtxu bet. Bueno, venga, balo. Oin, gustuzu bat amat, euretariko bat amat, bizierragaz. Kendu diot pizarra? Nik uste kendu emisekela. Ez dut kenduko. Alex, bai. 5 urte dara matzat pizarra kendu barik, Bueno, kendute, 5 urte eta egun bat.
Tatzan! Jolín, gaztetute zauz? Gustazu? Bai, no, pues ez enemigo gaztetzeko, Bai. Txizarrele, guzu txizarrele. Aguante. Bai. Gaztaren trukoa da, honi jarraitzea, eta horrekin nahikoa. Ba, hombre, ja gerreteko beren estiloa, Bai. eta estilo horretan, dantza pekuliar hori deko, ez da, bueno, engo guzuz. Zer egin begire, ez? Ega, egurre goitzeu, Hostia, ensaio egune, gehiago barik. Gerretik izteko zuzen, leña. Ireki ondo begiak eta belarriak zuekin Alex Artui eta Iker Aguado. I can get no satisfaction. I can get no satisfaction. 'Cause I try, and I try, and I try, and I try. I can get no, I can get no. And when I'm driving in my car, and that man comes on the radio, he's telling me more and more about some useless information, supposed to find my imagination. I can't get no, no. Yeah, that's what I say. No satisfaction. I can get no satisfaction. 'Cause I try, and I try, and I try, and I try. I can get no, I can get no. When I'm watching my TV, and that man comes on to tell me, so I'm sure can be, but can be a man cows. There's some cigarette as me, there's some cigarette as me. I can get no, yeah, that's what I said. I can get no, I can get no satisfaction, no satisfaction. No. Satisfaction, no. Yeah. That's what I say. What I say. Thank you. Eskerrik asko. Zelako bi artista puska bildu zadeten, bikote. Bueno, nik primeran pasadet zuek ikusten, zuek ze gozatu ez dute. Atea da. Alex, ez genekien, zan, Mick Jagger edo Chiquito de la Calzada. Atxeako momentu. Bai, momentu batean emon du pitingo edo. Eta gehiago esan nuke, eta Javier Gurrutxaga, Orkesta Mondragón. Oso ona. Bueno, eta Iker, beste pertsona bat zara, bapatian. Guztiz aldatute, Baina dana, gorputza, aurpegia, dana, bapatian beste pertsona, benetan. Asko zobeto zaude bizarria. Eskerrik asko. Iker, zer, konta iguzu, nora gontzara, gozatu ezu. Ni eskaz. Inglesata. Oso, Ale, inglesa. Pillo disfrutau dut, pillo. Oso, Falta motadet, ahotza pixket apurtzea. Oso garbi, zela kanta ez du, pixket apurtu. Bota Iker, zait. ni Rockero pixkat. harrituta gelitzu naiz zure gorputz mugimenduekin, eske, benetan, zen mugimendua raroak egiten dituzu. A ver. Benetan? Honen errua, Bai,
da, ez dakit kontagia usaren edo zer gertatu da, baina benetan esan, baina apurtu ingo da. Eskerrik asko, Zuei. plazerra izan da, eta gero arte. Laster arte, hobe esan da, laster arte. Eta Alex, hartuko gira mesedez. Ederki. Eta bi lehiakide baino ez zaizkigu geratzen amaierara heltzeko. Orduan jakingo dugu zein lau lehiakidek jarraituko duten bagoazen. Eta orain, segi telebistari begira, urrengo bikotea ikusteak merezi du eta Benito Lertxundi handia. Xavier Jarrizutik. Xavier jauna. 1900 eta lehenengo urtean. Maiatzaren 14. egunean, Orioko herriko barraren aurrian, balia agertu zen 9 aldian, eta neuk harrapatu nien. Xavier, zein lehiakide aukeratu bezu? Jon Castañeda. Jon Castañeda. Hemen fan kluba etorri da, Jon animatzea, eurre, hori da. Eta nolakoa da Jon, Xavier, konta iguzu. Ba, holako txia, aingeru bat. Bueno, ea da den, ikus dezagun bera hobeto ezagutzeko bideotxo hau. Jon Castañeda naiz, 16 urte ditut eta Zornotzatik nator. Ezin izango nuke musikari gabe bizi, eta nire ametsa artera edo musikara dedikatzea da. Eta zer esanik ez, guazen agertzea. Arbitroa ere ba naiz. Eta partidu bat hausi aurretik beti mentalizatuta joaten naiz zer zertzarra esango diatela. Horregaitik ez diet epaiei beldurri. Borrokatzera nator eta puntazo bat izango litzateke irabaztea. Baina, irabazten ez badut, ikusentzunezkoak ikasiko ditudanez, nire kurrikuluna EITB-n itziko dut. Xavier, iaz, Joldik esaten zuen zurekin abestea bere aitonarekin kantatzea bezalakoa zela, ezta? Iaz, gure Joldik 16 urte zituen, Jonek ere 16 urte ditu. Nolakoa da zuen harremana, nola jundia entxeguak? Oingo gaztiek, nahi dute etxe haitia teilatutik ganazita. Eta ez, azpiazpitik gazi, berda. Katoietik, katoia. Bakizu zelan katona? Zuri behan doa. Dona, katona. Zutondo, anamona. Xabiertxo, ABC, BB-etik ganazita. Horatik gan, kanta poli bat jarri diot, baino, ahotsa, tarnasa, tartzeko, eta ikusiko zuen. Bueno, Xavier, zu prest ez da? Beti prest. Beti prest, mesedez. Jun zaitez Jonen gana, eta munduko sorterik onena. Opa dizuegu. Eta gure Xavier saldiaz prestatzea doan bitartean ikus dezagun zer moduz moldatuen bere bikotekidarekin. Ikusi nahi dek ze kantadan? Beldurra ematen doztezu. Beira. Benito. Bueno, dantza askoz dugu ingo, ez? A ber, sentimentua, Aterako dugu sentimentua. Txe, harri hortzak, txe, eta bota, latigazo, txe, eta tza. Anai etxen da Kriston ilusioa ingo dit karakterizatu da joatea, gainera holan rubio, barbakin, talana, egonaz, guapo. Egu alaiz? Neu naiz. Guapo, ibizan da, joder. Gemelos. Eta gurekin Xavier Saldiaz eta Jon Castañeda. Anaietzen da ezkontu, bukatu nizuan joaitera, pilaren egitera, Pariserat banuazu. Oi ama eskualerri goxua, zutandik urrun triste banua. Gaixo
etxen dena. Adios Paritxeko bizitzia lan kostiziraz bagiazi bena berantzen zitadazi zure berriz ikustia Oi ama eskualerriko sua zutandik urrun triste banua Adios gaixo etxen dena Adios iberua Oi ama eskualerriko sua zutandik urrun triste banua Adios gaixo etxen dena Adios Bikote, ze politia egin dezuten ze berezia, eta saldiaz, ni gaur zurekin emozionatu egin, Bai, naiz? ni ere, Bai, ni ere. bai. Malko gazitut ikusten. Ni bota Ja, ditut. bueno. Ez gorde, ez gorde. Bota. Hori da kontua, horretzitu. Xavier. Dios! Hemen ikusi dut Xavier Saldiaz, baina en estado puro. Benito, Eta peluka horrekin gainea. Ez. Oso ondo biak, Eta Jon ere, hori esan Jon ere barrun, oso ondo. primeran aritu da. Jon zer moduz? Ondo. Ondo? Baina, egin dugu, aurrera. Lasaituta, bota beharrekoa, eta gozatu Bai. dezu, ezta? Bai, pio bat. Bueno, hori nabaritu da, ze ikusi dugu Jon horre, ez dakite, odei baten gainean. Bai, Benito romantiko. Gozatzen, Benito romantiko, bizitzen. Ez que romantikoa izan behar da. Bestela. Oso, nik uste saldia zentzako abestia proposagoa dela, berentzat baino, baino lan ona egin dula. Nik uste bera beste estilo batean kantatzen, bere estiloan igual, hobe ikusiko genukela, baino hala ere, gustatu zait. Gainditu du. Bai, Bai, eta gainera bi ahotsak oso ondo pasatu egin dituzte, osea, bai, oso ondo. Bueno, Jon, estreinaldi politia ikusiko dugu ze gertatzen den, eta jarraian izango zaitugu hemen, ze ikuskizun bakarra geratzen zaigu ikusteko. Beraz, sorte on, eta gero arte. Eskerrik asko zeuri. Aio! Saldiaz! Bueno, gustora giltu naz, ja inda dau, eta hola nire aten itxinaz, eta oso ondotera dela uste dut. Eta iritsi da, bai, azken bikotea ikusteko garaia. Gaurko gau aparta amaitzeko garaia. Maria, zure txanda. Por fin, guain emozionatu naiz, saldiaz eta gero, eta geltu naiz pizkatu dela, eta guain ere. Ez, gora etorri, Gora etorri. Ojo, Bueno, konta iguzu, norekin abestera zoaz? Bueno, Saratei etxea aukeratu eta besteko, kastina ikusi nuen, eta benetan kastinan indar asko ikusi nuen, neska potente bat, segurtasunakin, da pentsatu nuen, neska honek, ez? Ze jeta pentsatu nuen, ze jeta, bere lehenengo kastina. Eta gero jarraitu nuen kastina ikusten, da errepente dantzatzen hasi zan. Bai. Gainea. Osa, abesten du, dantzatzen du, bera dantzaria da, eta esan nun, beida, nik akusten dio zerbait, baina nik jasotzen dut. Osa, dantza, berak erakutsiko dit, dantzatzen. Eta orduan aukeratu nuen abesti bat, abesteko, aproposa, eta dantzatzeko ere. Eta, esango ez zein dan? Ze abesti. Horendik ez. Txena pixka. Ez gire betiru. Esan. Aurretik, guazen Sara pixkat urbiagotik ezagutzera. Saratei etxean naiz, 21 urte ditut, beratarra naiz, neska jatorra, alaia eta energia handikoa naiz.
edozein akatsa egiteko beldurra izaten dut. Nire helburua bagoazen da profesionalki eta bai pertsonalki onditzea da eta kantatzen hobetzea nahiko nuke. Batez ere dantzatzea da neria, nire pasio handina. Disfrutatzera aldu naiz eta ikastera tope. Sara! Gogor datorre, Bai, dantzatzen ikaragarria da, ikusten diozu eta, venga, ba, nola indaiket nik hori, bueno, ez dut eiten hori, porque imposiblea da egun batean ikastea edo entsaio batutan. Baino bai ikasi dut berarekin dantzatzen pixkatu, Aizu, zuek biak ikusteko irrikaz gaude, beraz, orain bai. Zoaz prestatzera, zorteo, Maria. Eta bitartean, gozen pixkat kuskusetzea, nola moldatu diren entxeguetan. Nik uste zutzako abesti hau. Habana. Ez? Bai. Ona, ez? Lako zerbait itema dago, tipo... Bueno, zakit baino. Hau zer da, gehiago... Dantzatzeko. Nik uste modan dagoen abesti badela, jendeak ezagutzen du, gustoko du, ze azkenean hortarako egin den abesti bada. Ez dakit zer ongi, Nik adibidez landu behar deten haundinan etzako dantza da. Eta, ez? Zeneria da bestia dantzatzen duan bitartin, oza, gehiago ahotsa, ez, lantzia. Gero, hau zapatekin, Zapatiakin danako ze ondo, baina gero zapata jantzi behar dira, Zetakonakin. Hombre. Normalean ez dut hartzen takoiak, oza, noiz bait, bai, baina ez da nire estiloa. Gogoa, nik egin desiatzen egon esan edo, azkena baino behintzet ja, iritsi da momentua. Eta zuekin gaueko azken ikuskizuna, Maria Molategi eta Sara Teietxea. Havana, na-na. Half of my heart is in Havana, na-na. He took me back to Isla Elena, na-na. Oh, but my heart is in Havana. There's something about his manners, Havana. He didn't walk out with a how you doing when he came in there. He said there's a lot of things I can do it, but I can't without you. I knew him forever. That summer night in June. And Papa says he got Milo in him. He got me feel like ooh. I knew it when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like ooh. And then I had to tell him I had to go. Oh na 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 na. Havana, na na. Half of my heart is in Havana. Back to East Atlanta, although my heart is in Havana, my heart is in Havana. She waiting on me, shorty kicking on me, got the bacon on me. This is history and making on me. Wearing black clothes, rent that beat. On me, if she was a million, that's me. I was getting moolah, baby. Havana, na-na. Half of my heart is in Havana, na-na. He took me back to his Elena, na-na. Oh, but my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, na-na. Oh, na-na-na, take me back, back, back like oh, na-na-na, take me back, back, back like oh, na-na-na, take me back, back, back like oh, na-na-na. He took me back to his Elena, oh, na-na. Half of my heart is in Havana, oh, na-na. My heart is in Havana, oh na-na-na. My heart is in Havana, Havana.
Havana, unana. Although my heart is in Havana, unana. He took me back to his land, unana. I know my heart is in Havana, my heart is in Havana, Havana, unana. Neskak, bueno, ezin geroen gaurko gaua hobeo amaitu. Sara, zer moduz? Ongi, nintzen super nerviosa, nahi nun gogua, oza, nun ateitzeko gogua. Bai, ikusten zen, oso nerviosa. Nik esan bihot, ikusi dudala urduritasun hori. Bai. Hasieran arien, ezta? Ikusi dut, denbora guztian. Uste dut, ez zaitut hainbeste ezagutzen, Sara, baina uste dut, egon zarela denbora guztian kontrolatzen. Bai. Eldu zara momentu guztietan onaino, baina zuk aldo zoin onaino seguro. Ez que seguro nao. Benetan, eta egon zara denbora guztian hor, Erraz ikusten, no? bai mugimenduan eta bai ahotsan. Amaieran ja, pizkatxo bat, momentutxo baten disfrutatu dozu pila bat, baina egon zara denbora guztian hor, ai. Lasai hartu. Eta ala ere, oso ondo. Ez, eta gana be, super ondo. Baina, esan behar dut, hori nik ikusi dudala. Nire ustez aktuazioa joan da pizkanaka gora, eta amaiera nabaritu da, bera erosoagoa, zegoela. Ere bat profesionala ikusi, ez? Osa, etxeko sukaldinengo ari bezala, osea, lasai ikusi, nikola. Ola, dominako garu bezala. Dantza dominatzen du, eta, vamos. Dantzaria da. Nabaritu da, Txalo bero bat, erki egin dezulako, eta eskerrik asko. Zeuri guapa, zeuri. Eta Maria? Bueno, eta nik uste nuna baino bekigo, ze uste nun letra antziko zitzaitea dela do zerbait, baina, bueno, ongi. Kosta entzitena da lasaitzia eta gotia hor arna sartzen eta hori, baina, bueno, nik disfrutatu dut, osea, pila bat, eta ez dait, nago super konten. Bueno, dagoeneko ikusi eta gozatu ditugu gaur gaueko emanaldi guztiak. Eta zer datorki gorain, urduritasuna, emozioa, edo beste modu batera esan da, gurekin nork jarraituko duen jakiteko momentua. Epaimaikideok gogoratu, iaz bezala, batetik 7 bitarteko puntuak banatu beharko dituzue, bai? Puntu bat gutxien gustatu zaizuen lehiakideari, eta 7 puntu gehien gustatu zaizuenari. Bai? Bai. Den argi? Bai. Bastadia bozketa, ala ere ikusi dia hasi zaretela, beraz, animo! Bitartean, gogorarazi nahi dizuegu aurten 32 lehiakide izango ditugula bagoazen. Eta gaur, 4 lehiakide sailkatuko direla urrengo faserako. Eta besterik gabe, gure epaimaikidek erabaki hartzen duten bitartean, sar daitezela Iratxe, Alazne, Goreti, Asier, Markel, Iker, Jon eta Sara! Bueno, kuadrilla, heldu da momentu erabakigarria, nola zaudete? Hartakatuta. Ondo. Urduri. Ondo, urduri. Tensioa gazes. Baina, bueno. Emaitza jakiteko desiatzen imaginatzen dut, ezta? Bai, hori da. Bueno, ez dugu une hau gehiago luzatuko. Eta hementxe ditugu. Emaitzak eskerrik asko Iñaki. Hementxe dago gure epaimaikidek erabaki dutena, bozka guztiak jasota, eta pertsonetan bilduta. Oazen ba. Datozela aurrera, Goreti, Iratxe, Sara eta Jon. Epaimaiak erabaki du. Bagoazeko saio honetako lehenengo sailkatua dela Sara. Havana, I think my heart is in Havana, He took me
back to Israel. Sara, zorionak. Eta aurrera jarraituko dugu, bai? Venga, Irukote, animo. Epaimaiak erabaki du. Bigarren sailkatua eta beraz aurrera ekingo duena dela. Jon. Zorionak, Jon. Bueno, espero. Arrituta etzen un espero. Animo. Neskak, niko inbai txalo bero bat eskatu behar ditzu edala. Ni urduri ere jarri naiz, mi neska eta artista handi hauentzako. Eskerrik asko. Neskak, plazerra izan da zuek entzutea, zuek ikustea eta batez ere zuek ezagutzea, benetan. Berdin esker. Zerbait esateko? Ba, oso ondo pasau dula, asko disfruto dula, coach danak, lagun berrixak inju, izan da kriston esperientzia, eta bizidunakin sobrandaku eta oso pozik. Ni behintzat? Bai, ni berdin, osea, kriston esperientzia izan da, eta hori oso, ni pasatu dugula. Neskak, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, eta seguru nago urrengo batean elkartuko gala berriz ere. Txalo, bero bat! Eta orain bai, datozela aurrera, Alazne, Markel, Asier eta Iker. Animo, Laukote. Epaimaiak erabaki du gaurko 3. sailkatua eta adi puntu gehien lortu dituena gaurko bozkatuena dela Asier. Zorionak. Zorionak, Asier. Mi esker, guztioi, mi esker. Sara eta Jonekin. Tain bai, prest. Animo, Gertatzen dela, aurrera beti. Eta epaimaiak erabaki du gaurko 4. eta azken sailkatua dela Alazne. Zorionak, Alazne. Bikote, nik esan behar dizuet sekulako meritua dakazutela, ederki egin dezutela, eta ni behintzat, nik ez, danok gozatu degula. Jalo bero bat. Agur, eskerrik asko! Eta orain bai, Laukote, etorri nerekin, txalo, bero bat, sailkatu entzat. Laukote, orain bai, malkoak eta guzti, Alazne, jazta, pasatu da. Zer sentitzen da momentu hauetan, Alazne? Ba, emozio ikara, hauz ezin dut hitz egin, eta benetan bizitze hau, ez du preziorik, osea, da ikaragarria. Benetan. Eta gu bagoaz, hau izan da dena bagoazeko 2.
edizioko lehen saio honetan. Primerako astea pasa eta gogoratu, urrengo saioan, beste lehiakide berri izango ditugula. Gu hementxe egongo gara, zuen zai, bagoa!